Bueno, galdera eta baldazkak. Bai, egon pixkat. A ber. Azteko eta behin. Zer dago hor azpian? Hemen azpin dauna da... Poligrafua. Poligrafua. Poligrafua, bai Bai, atera hoxe. duzue. Aldapetako komisarian utzi digute, eskerrik asko, bihar bertan bueltatuko izeu, ez preokupatu. Bueno, Juan Carlos, ahorna, hau jarri baizeu. Eta poligrafua zertako? Nik ez etolako ibarri, ni beti egite. Zu hotxuk hango zea bijartzen. Ikusiko dugu. Gezurra esaten ez da egite. Iztietako ambulatorion olako makina jarriko zenitun ba, Ez niku ez uste. Ez, bueno. Eta poligrafuakin ze jakingo deu? Jakingo deu Donostiko alkatiak erantzundakuan egila edo gezurra esaten digun. Konforme? Gezurra esate bau, argi gorrilla piztukoa? Eramana daiteke geho hau, plenoa. Pleno, eaman lasai, udaletxea, eaman lasai. Gezurra, argi gorrilla. Egila esate bau alkatiak, argi berdia piztukoa. Bai? Bota. Ulertuta doz, da? Bai. Aurrena konprobatzeko. Ez du guztu. Ondo dabil, ondo dabil. Makina oso ondo zeo. Earki, hasingo behar duen, ezta? Bueno, azteko giro pixkat eta eskatu nahi dugu. Bai, a ver, Giro pixkat Ambiente. A ver, Juan Carlos. Egile alda, igeldo desanexionatzen bada, funikularra kuesta el culon jarriko zuela? Ez. Gezurra esan du. Baina bak izatik, Zertik? Pentsatu benun euskaz jartzia eta hon ipurdi haundi garen lapa esan dute. Eskin jasue gatera. Eskin jasue gatera. Aldapa, bueno, bigarren galdera. Jakinik Pantojaren biloba Eibarren bizi dela, egia da Donostiako udalak VPO bat eskaini diola Riberas de Loyolan tonadilerari? Ez. Depa! Ez que da kasuena da filtrazio asko, udaletxean. Informazio askoak hau. Bai. Hirugarren galdera. Egia alda Donostiako udaleko komunetatik komuneko tazak kendu eta konpostajekua jarri behar dituzuela? Ez. Gezurra. A ber, hau oso importantia data. Egia da Donostiako udaletxeko pasillotan gauerditik aurrera Odon Elorzaren alma erratua agertzen dela. Pasarela desagüez, esaten. Hau zaila da erantzuten, ze gauerritik aurran esan egote, baino. Nola ez, plenotan askotan goizeko bosta arte Bueno, baita, gilla. Bueno, venga, bai. Egin bat esatik, Antxe bilego noendik. Urrego aldera. Egia alda Kontxako estropadetan Donostiako traineruari 20 minutuko abantaila emango diozuela? Eta ez dela zerrekatu. Ez. Gezurra baile. Datorren urteko urrezko danborra, Alare, Donostiko traineruak ez ere manga bere urte gutxi barru. Horrengoa, zer esana emango. Horrez ere, dirua jarri duzuela, horrengoala. Batera irabazten o ingurun mentzat. Borroka horretan sartuta. Ea egia den. Datorren urteko urrezko danborra, Carlos Urquijori emango diozuela egia alda? Hau, sorpresa mogun genuen. Baitxe izan Eta regen hasieran emateko sorpresa mogun genuen, eta venga, bai. Primizia! Kontrako Zue estarrera. lan asko iten duzu. Ze usten ba. Ondo dokumentauta etortzea guzea. Hostia, la jai hartze izkigu oitana prepatzeko. Urki Josenek ukion. Urrego aldera. Egia alda Donostiako terraza batean konsumizio bat eskatu alizateko Donostiako udalak turistentzako linea de kredito blando bat irekitzea adostu dula. Ez da inbesteñako, hoi... Ez da, hola. Igual bai, Bueno, azkena, Juan Carlos. Egia alda, Donostiako autobus geltokia inauguratzen denerako ez direla ez autobus eta ez kotxeik existituko. Denak ja espasuntziten ibiliko gehala. Bueno, hola joan gauza, ze baziru dinetxara sekula ningo, baina gu hemen gaudenez eta konpromiso hartu dugunez, ez da egila,
ze 2015an egongoa. Ez da ziren. Oso ondo. Bueno, bastante ondo. Bueno, inork ez du esango Donostiako alkateak gezurrak bakarrik esaten dituenik. Ez. Tarteka egiaren Makina bat honek ere... demostratu dik. Hemen txikusian bezala. Bueno, ba. Bueno, gubentzak aldera egiten, alkain, ikera ondo pasada. Ondo.